Euskaltzaindiak hizkuntza zuzenbidea 3 argitaratu du, eta hizkuntza zuzenbidearen inguruko argitaraldi honen 3. argitalpena da. Euskaltzaindiaren web orrian topa daiteke eta sarrera errazakoa da. Zer den hizkuntza zuzenbidea 3? Hizkuntza eskubideen gainean euskaldunok ditugun eskubideak batzen dituen euskarria. Euskarri honetan topa ditzakegu ia 1000 testu. Eta esparru asko batzen dira. Nazioarteko erakundeenak, Nazio Batuen erakundetik hasita, eta Frantziako Errepublikan eta Espainiako Erresuman emaniko testuak hizkuntza zuzenbidearen inguruan. Gainera, 3. argitaraldi honek badu berritasun garrantzitsu bat. Lehenengo eta 2. argitaraldietan hizkuntza zuzenbidea eta hizkuntza eskubideak ikuspegi barrenekotik hartzen ziren, eta oraingoan berriz ikuspegi sektorialetatik hizkuntza zuzenbideak tratatzen diren legeak sartu ditugu. Gure ustez, ikuspegi berri bat eskaintzen da, bai hauen inguruan, hizkuntza eskubideen inguruan ikertu nahi duten pertsonentzat, unibertsitateentzat, gainerako ikertzaileentzat, euskarri batean eskaintzen dira testu guztiak. Une honetan dauden testuak. Hainbat iturritara jo beharrik gabe, iturri bakarrera etorrita, Euskaltzaindiaren web orriaren bitartez, eskura daitezke testu hauek. Lan honek etengabeko segida du, hizkuntza eskubideak arian arautzen direlako esparru guztietan. Beraz, lan honek badu Euskaltzaindiaren proiektuen barruan epe luzeko etorkizuna. Amaitzeko, nik esango nuke, badela lantresna berri eta berritzaile bat, badela oso erraz eta modu askotara kontzeptuak eta eskubideak bilatzeko modukoak, eta gure itxaroa da jendeak benetan hau erabiltzea, gero eta ben Euskaltzaindiak euskaldunon hizkuntza eskubideak zaintzeko ardura duelako.